Toti Martínez de Lezea idazleak duela 16 urte argitaratutako Bretxa eleberria euskarara ekarri du Erein argitaletxeak. Goizean aurkeztu dute liburua Donostian, Bretxa ikuskizun musikalarekin batera. Plazerra handi bat niretzako, zeren nik ezin dut euskaraz idazten. Eta orduan idatzi. eta karo da opari bat niretzako, nire liburuak euskaraz ikustea, da opari handi bat. Eta bueno, eta historioa, bueno, hemen pasatzen da, Donostian, abuztuen 1931an, mila eta 1813an, eta, a ber, bazen hori, danak dakigu zer pasatzen zen, baina nire asmoa zen emakumeen bortxatutak, emakumeen hilketak, emakumeen, bueno, emakumeen familiak lehortuta. Hori zen historioa, zeren normalki novela historikoetan, normalki, badira, pues hori, gerra bat, zenbat ziren, hemen, zenbat ziren, han, nor ziren generalak, zakit, da, gerra, nork irabazizun, nork egin zuen hori, baina guk, herrikoiak, ba, ez gara agertzen historio honetan, historio handia, historio atxerekin, handia ez gara agertzen, eta hori zen asmoa. Donostitarrak, donostiko jendeak historioa kontatzea, zatitxo bat. Eleberriaren euskarazko bertsioa argitaratzeaz gain, Oian Begak eta Balen Mainusek Bretxa izeneko ikuskizun musikala aurkeztu dute. Hasiera batean, Balenek berak erakutsi zidan novela hau, nik ez nuen ezagutzen egia esan, eta Balenek esan zian, Oian, irakurtzazu, gustatuko zaizu eta ikusiko zu nola honekin egin dezakegun musikal bat. Eta lehendabiziko irakurralditik maitemindu ninduen liburuak, kontuan izan da, bi esparru batetik nire familiaren erdia Donostiarra dela, Euskal Herriko pasarte ilun bat dela eta hori kontatu behar dela ere, bai, gure drama edo tragedia hori ere eszenaratu behar dela, eta bestetik, bueno, ba, Euskal idazlerik ba, ospetsuenetako baten eleberriaren aurrean topatzen nintzala, ez? Eta hori behin hartuta, ba, hasi nintzan, musika jorratzen, libretoa ere bai, Baleni erakutsi nion eta elkarrekin joan ginen Totiren etxera, eta Totik esan zigun lehendabiziko gauza izan zen, bueno, zuek erotuta zaudete, olako movida bat montatu nahi duzuelako, eta eroak nire etxera ongi etorriak dira. Eta ordutik aurrera dena izan da erreztasun Totirekin, Erein argitaletxearekin, oza, inguratu gaituen guztiarekin. Eta egia da, 30 urte da namazkiula musikalak egiten, nire hasi nintzen 10 urteko mutilko eskorra izanik, eta 12. Musikal honetan, bai izan dugula, Bergara kanpotik ere etorri zaizkigun hainbat laguntzaile, ez? Bergara antzerki musikala da honen egilea, Bergarako musika eskolarekin batera, gure motorra dena beti, eta horrez gain, honetan, Donostiako historia bat izanik, Donostia eta inguruko herrietako hainbat eragile izan ditugu gurekin batera, ez? Ba, esate baterako, Donostiako Tempo 22 dantza eskola, Donostiako 31 de agosto eta Donostia 31 rekreazionista elkarteak, Lasarte Oriako Lozet rekreazionista elkarteak, Irungo Anaka konfradia, Donostiako Union Artesana Elkartea, eta gero Zarauzko Monte Albertia Ilea Peindegi eta Makillaje Akademia. Beraz, bueno, hoiekin guztiekin, zerbait oso ikusgarria egingo dugu, eta behar bada usartuko nintzateke esatera, lehen aldiz historian ikusiko dugula geure historia, musikal baten formatuan. Hartuko dugun referente edo irizpide moduan taularatzeko da nahiko modu realista edo figuratiboa izatea, ez da kontzeptuala, eta orduan gure egokitzapena izango da, nahiko reala, ez da. Eta orduan hori lortzeko, inguruak eta fonduak eta dekoratuak lantzeko, izan dugu bi laguntza oso garrantzitsuak, alde batetik Jose Javier Pitxebrot, hemengo arkitektua, doktor arkitektua dana, dauka berak tesi bat india Donostiako konfigurazioa 18. 19. mendekoa, bera dauka rekreauta infografian bidez, eta hori erabiliko dugu infografia hori gure dekoratuak itxeko, eta gero gauza historikoak eta hori oso zehatzik izateko, badaukau beste laguntza garrantzitsu bat, Jose Mari Leclerc, hemen oso aditua tema honetan eta historia honetan,
eta horren laguntzekin ba nahi du lortzia ba hori realismo hori, ezta. Ni neuke egin dut musika originala, bigarren musikala da konposatzen dudana, lehendabizikoa duela 10 urte izan zen Olentzeroan Company, aurra izan zen musikal infantilagoa. Kasu honetan nirentzat erronka personala izan da, ze, bueno, beste musika mota batzuk konposatzera ohituta nago, blues talde batean jotzen dut, rocka eta popa ere kontrolatze ditu, ze, bueno, gaztea irratian lan eginik, ba, bueno, pixka bat ere egunero jorratze dituen musika mota dira, baina kasu honetan musika ba, klasikoagoa izanik, orkestalagoa izanik, batez ere koralagoa izanik, nirentzat erronka izan da, eta, bueno, atera behar izan ditut kontserbatorio garaiko apunteak, ez, ba, pixka tarbonia eta lantzeko, eta nik uste dut, ba, emaitza polita geratu dela, baina musikan, beti esango dut, best bi zutabe fundamental izan ditu laguntzaile moduan, Mikel Markiegi orkestatzailea eta Txemi Etxebarria musika zuzendaria. Horiek barik litzateke posible izango. Urtarrilaren 13a, justo ba, Donostiako jaixa, azte bete lehenau, justo. Eta ba, izango da Vitoria Eugenia, guretako oso gauza adarra da, bergatik gazoz, baina hemen estrenatzia, ba, justo pretsatik, 100 metrora, justo ba, oso gauza unge garrisa, adiez garrisa da, ba, bertan estrenatzia, pasauzien lekuan, ba, bertan estrenatzia gure drama, ba, oso gauza gor politxa da.